Urtanta batek ez du itsaso bat sortzen. Baino, urjantzia eragin dezake. Zenbat aldiz entzun duzue? Gauza txikiak dira. Gauza txikiek ez dute balio. Ez sinistu. Gertakari txikiek maiz aldaketa handiak sortzen dituzte. Gainezka egiten duena zer da? Txantxa bat. Aun siendo como lo es espectacular, esto no es solamente un espectáculo, porque vosotros, porque vosotras no vais a ser simplemente espectadores. Os propongo que hagamos este camino y que lo hagamos de la mano, que descubramos que pueden conseguir miles de gotas cuando confluyen, que lo descubramos o que lo recordemos, porque esto es nuestra memoria. Hasiera bat egon zen, beti dago hasiera bat, baina askotan ahaztu egiten dugu. Geurean ere hasiera bat egon zen. Gerra ondoko min eta ezinegonak bizi egarri bilakatu zituen hasiera hark. Eta dena aldatu egin zuen. Baserri, herri, egarri, baiara, baikara, entzuten duzue? Barne doinu bat du gure historia honek. Y esta cadencia recorre cada una de las notas de esta sinfonía cooperativa. Bai badakit, nota batek ez du sinfonia bat egiten. Edo bai, geurean hori gertatu zen. Deiadar isil bat entzun da, gerra osteko gazte batzuen artean. Burdinaren oroimena dakar, zapalduen historia, euskaldunen galzoria, Bibliako utopia, langileen memoria, eta aroa prestatzen hasi da.
Non dago zure anaia? Galdera entzun zen beinola basamortuan. Gero, olagizonen kolektiboak gainditu zuen dragoia. Eta gaur, kapitalaren erreinuan garaia da. Horizonte berriak marrazten hasteko ordua. Oskiodol gatazka madarikatu eta izerdia merke inoren mesederako. Itzandiek ez digute gizabiderik hurbildu. Lurrak eskatzen duen
ikasteko sortu ginen, ze askatik hilobira, ikasteko hasi ginen, ibiltzen lurrean, adin mugari gabe, gure biden jabe, ikasteko sortu ginen, adin mugari gabe, gure biden jabe, ikasteko sortu ginen.
Egi egindako utopia. Lortua baloratzen da, lehen aldia oroitzean, ta hankak lurrean jarri, itzoiek humildoitzean, utopia lortzen baita, gauza gutxiren antzean, gurariak ta ezinak, leku berean batzean, baina aurrera begira, jarri behar da lantzean, hortzi muga bat baitago, hortzi muga bakoitzean. Hortzi muga bat baitago, hortzi muga bakoitzean, eta erronka berriak lortutakoen atzean. Pertsonak eta duintasuna. Duintasuna ze hitz polita, ze erraza den ikasten, norberak nahi du beretzat baina, ez besteri eransten. Kooperatiba bat bada beti, ari dena aberasten, hori personok osatzen dugu, bat bestearekin azten, baina bildur naiz sarri askotan, ez ote zaigun ahazten. Askatasuna eta elkartasuna. Naizta hitzei zentzua galtzen joan bizitzan, naizta gauza askotan bakarrik gabiltzan, adibide bat dago hor bertsolaritzan, lanak zentzua baldin badu herrigintzan, elkarrekin eginta, elkarrekin izan, elkarrekin eginta, elkarrekin izan. Ardura eta autogestioa. Bi hitz sorlezaketenak, onura naiz oinazea, berdindu nahi badira goi be aurre eta atzea, ez da erresa behar aina, sortzea eta batzea, neurrira ekartzea eskola, fabrika zein baratzea, behar diren ardurak hartu, besteak delegatzea, komen izaten da ondo joan dadin balantzea, ardurak ondo elkarta, autogestionatzea, ardurak ondo elkarta, autogestionatzea.
banatzea. Lana eta emantzipazioa. Lana da nortasun zati, ta ekinaren zutabe, lankidetzak egiten du, ari solte sorta sare. Multzoa norbanako da, ta norbanakoa talde, talderik ez baita aurrez, jende buru jabe gabe, baliabideak jarriz, lantalde horien alde, norbere lan indar hori, saldu ez dinde balde, izerdia eman liteke, ta hemen argatik gaude, langilea izateko, lan horren fruituen jabe. Langilea izateko, lan horren fruituen jabe.
Ika